Kaixo, egunon guztioi, zer modu zaudete? Eta zer moduz konfinamendua? Bueno, gu etxeko egonaldi hau arintzera gatoz, horren garrantzitsua den ariketa fisiko egitera. Eta gainera, zuekin batera. Etxean zaudeten adineko pertsonekin egingo dugu ariketa fisikoa, zuekin eta zuentzat. Kirolak adinik ez duelako. Saiotxo honetan ariketa fisikoa Inigo eta Biokin egingo duzue. Dagoeneko Inigo ezagutuko duzuelakoan nago, ezta? Kaixo, egunon, zurin egunon, da ikusle danoi. Bueno, hemen gatoz, hirugarren egun honetan, espero ondo gotie, gorputze be ondo gotie, eta gaurrengo bena da, apur bat metabolikamente, kardio punto batera jongo gara, betiko lez, tramankulu para bat ibiliko gu, aulki bat beti laguntzen da belako, eta nik kasu honetan dakat, bikete, baina bueno, aldozu ibili, 2 ur botella, litroko ur botella 2, edo 2 litroko esne kaxa. Gaurrengo bena da, betiko lez, mobilidad artikularra, gero beramamixe eta lusaketakin amatxuko. Vale? Así que beste barik, hasiko gara horretan, hau pasuek eta ongitorri. Bueno, oitxurak legeinde, berotzen hasiko gara, mobilidad artikularra etxen, behitxik eta gorarte, eskumako hainkakin lehengo, eskumokorrera, bizkarra beti zuzen, batatzera, borobilak, eta astiro, ez dut esan aurreko honetan, baina beti, erropa eroso, komodo itxeko horretan. Venga, biribilak, astiro, astiro. Venga, hainka batera, zuzen, kolpeskukin laguntzen, suabe aurrera, 2, 3, 4, 5. Binaka albora, 1, 2, erdire, 1, 2, kambio, 1, 2, osondo, 1. 2, erdire, 1, 2, 2 azkenak, oso ondo. Aurrera, 3, beste 3 atzera. 1 aurreratu, 2 aurreratu, 3. Berriz atzera, eta zabaldu 1, atzera eta zabaldu 2, atzera eta zabaldu 3, aurrera. Aurreratu, 1, 2, 3. Oazen atzera, 1, 2, 3. Bikain, hainkak zabaldu, mokorra baino zabalagoa, buru beti ardatzin, ukalondu gora, bizkarra zuzen, eta hor. Venga, hor, dinamika horretan, eskuk zorbalda, besoa botz, eta bizkor, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, aldatu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eskubixe batera, bizkarra zuzen, oazen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gelditzen az, bixa batera eta atzeratz. Oazen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ei, bat goxan, besti behian, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta 10. Ukondukin gora, bat luze, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta 10. Beste bat gora, 2, esku gogor, 3, 4. 5, oso ondo, 6, astiro, 7, 8, 9, 10. Askatu apur bat. Venga, ba, esku mokorrera, gora eta bera, aztena peitxik eta 1 gora, suabe, 2 gora, suabe, 3, 4, 5 eta azkena, oso ondo eta eskerre eta eskuma. Eskerrera 1, 2, 3, 4, 5. Bale, lehenengo puntu, lanaitxeko lehenengo puntu, aktibazioi. Bale, hasiko aktibaten, gorputza aktibetan, martxan jarten eta ariketa errez batekin. Hasiko gara eskumakin bakarrik. Eskukin, daleginduko nahi ikutzen. Eskobixekin, daleginduko nahi ikutzen. Bale, gertu, 10 eta aldatuko. Guazen, 1, gora, 2, gora, fuerte mokorrori, 3, gora,
ba, lau, aldala hemen, ba, hor, aldana. 6, oso ondo, 7, ezin bada hemen, 8, 9, 10. Beste hainkakin, eskerrakin, ba, gora, bi, gora, ba, hiru, pum, lau, bost, oazen, 6, ezin bada hemen, 7, esku baja, 8, 9, da alba da, gora. Berriz, eskumakin, apur bat bizkorrau, ba, bat, bi, hiru, lau, bost, 6, oazen, 7, 8, 9, 10, eskerrakin, aldala, 80 grador arte, gertu, bat, bi, bizkor, hiru, ba, lau, ba, bost, oazen 6, ba, 7, ezin bada behian, 8, 9, da alba da, gora, oso ondo, eingo guon besokin bakarri, bale? Ardatzetik urtengo dau, eta besokin. Bat, gora, oazen, bi, gora, hiru, gora, lau, gora, bost, gora, 6, oazen, 7, 8, 9, 10, ikusten zue besuk apur bat batute, bale? Ezein luze, lar luze kalterako, beti apur bat batute, bale? Tentsioni punto bat sortu, berriz, gertu, ba, oazen, bat, bi, hiru, lau, ardatzetik urtemarik, bost, gora, 6, aldala onaino, ba horra arte, 7, 8, ezin bada gora arte, 9, da alba da, gora. Oso ondo, askatzen apur bat, eta honengo buena da, 10 pausu txiki bertan, lekuen, bale? Pausu txiki, 10. Hasieran aldabenantzako, bat, bi, hiru, lau, bost, 6, bale? Aldala, gorantz. Bat, bi, hiru, lau, bale? 10. Ezin bada, bertan, bat, bi, hiru, lau, bost, bale? Ikusten da, ezta? Ezin bada, hau, ondo. Alba da, gora. Bai? Gertu, hiru, bi, bat, oazen, bat, bi, hiru, lau, bost, 6, 7, 8, 9, 10, gertu, ba, bat, bi, hiru, lau, bost, 6, 7, 8, 9, 10, beste bi, ezin bada, bat, bi, hiru, lau, bost, 6, 7, 8, 9, 10, aldatzen dut, bat, bi, hiru, lau, bost, 6, 7, 8, 9, 10. Oso ondo, bueno, tartetxo hau hartu, ultrago bat emoteko, eta saldo ingot ondatorren ariketak, bale? Honengo gune da, 30 segundoko lana, 30 segundoko deskantzu, 30 segundoko lana, 30, zazpi ariketa. 14 minutuko lana, zazpi aktibo, 10 geldirik. Zazpi aktibo, 10 geldirik, bale? Ariketa guzti jungona, banan azaltzen, eta danok egingo gu elkarrekin. Lehenengo ariketa, eseri heldi bat izango zen, ibiliko buena da, o libreki, 80 grador arte, alba da berarte, bai, beti aurreko gunetan esan dugu modun, aurreko ataletan, eskuk luze, lurrakin paralelo, bizkarra zuzen, bat, ezin bada, 80 arte, ezin bada, 80 arte, hor arte, bale? Ezin bado beraino, hau ongi. Eta beste lan, hor daka ausila bat, kolpezila horri, eta hemen laguntzakin, pop, bat, pop, bi, hiru, bale? 30 segundoko lana, lan horretan, bale? Eta 30 segundoko deskantzu horrek ibiliko zue, niri jarraitzeko, da ariketakin hasteko, bale? Gertu, errex, aurkixakin hasikona, lehenengo 30 segundotan, gertu, oazen, bat, bi, hiru, lau, bost, 6, oazen, 7, 8, venga, 30 segundo dire, bizkarra zuzen, hau behongi, aldara, baina 30 segundo aktibo, eutzi hor, bost, lau, hiru, bi, bat, oso ondo, 30 segundoak hau deskantzu honetan, eta hurrengo ariketi, bigarna izango da, denok lurrera, etzundu, igon apur bat, eta hor geldixuko gara.
30 segundotan aldabenak, apur bat flexionau. Eta nahi bozu gogorra, bizkarra zuzen, ardatzetik urten, eta 30 segundotan hortxe. Bale? Ezin bada, belaunekin. Gertu, ba. 30 segundo, bizkarra zuzen, eutzi hor, aktibazioi bat, tripa hori barrurantz, eutzi, ezin badot hemen eutzi, belaunekin lagunduz, flexionago apur bat, eta hor, eutzi. Arnasketa luze, oso luze, 8 segundo azkenak, 5 azkenak, 3, 2, 1, atzerantz, eta lagundute, gora. 3. ariketa, squat. Erabiliko gu, hartzen gu esnekaxa bat, nire kasunetan ketebel, engo gu eserialdi txiki bat, alba da berarte, ezin bada, aldan lek gorarte, hau oso ondo, eta esnekaxa hori gorantz. Aldabenak, geizten aberaino, bat. Aldabena, geizten da beraino, 2. 30 segundotan egon gara, hori eitzen. 30 segundotan nun arikete aldozu mantenu. Eskun larrarin. 30 segundo luz eitzen di, gertu ekipo, 2, 1, guazen. Bizkarra zuzen, bultzada eta gora. 2. 30 segundotan. 3. Ondo. 4. Bizkarra zuzen, 5. Esnekaxa hori gora. 6. Guazen. 7. 8. Ezin bada, hor, lagundu eta gora. Ezin bada, lagundu eta gora. Ezin bada, lagundu eta gora. Oso ondo. 4. ariketa, berriz denok lurrera, eta 30 segundotan egon gara, arrauneko gestu hau eitzen. Gestu hau hartuko bardatz, vertikala mantentzen, lurrak laguntzen da, horretan, da hengo du. Aktibazioi punto bat, aktibatzen gu, lusatu, bat, lusatu, 2. Gogorra nahi badagoen, airez, bat, 2. Gertu, danok luze, hainka punta ikutzen, guazen, bat, 2, 3, 4, 5, 6, oso ondo, 10 segundo azkenak, guazen, bat, 2, 5 azkenak, 3, hor, lagundu gorantz, beti gorantz, laguntzakin, da hortiko gora, oso ondo. Hona ingo gu, esnekaxa bisak hartu, eta leginduko naz, oinez eitzen, oinez. Elditzuko na hemen, bizkarrakin, ingo gu pauso bat, apurtxua baja, da gora. Beste pausu bat, apurtxua baja, beste pausu bat, eta beti hainka bardinakin. Buelta, guazen, 30 segundo. Bat, pausu luze bat, 2, horpu heldu, da gero gorputze. Lehen heltzen da horpu hori, bat, eta erdire. Heltzen da horpu hori, bat, eta erdire. Heltzen da horpu hori, oso ondo, 30 segundo horiek, oso ondo, utziko gu, danok lurrera, dengo gune da. Hainkak ipini ondo, oinak lurre ikutzen, bizkarrak guztiz, eskukin lagundu, eperdixe estutu eta horputan indarra egin da gora. Suabe astiro, eta nahi da benak, buru goixan, hor, 30 segundotan. Gertu, guazen, bat, 2, 3, 4, hor putan egin indarra, gora, guazen, hor, fuerte, perdixe, gora, guazen hor, 5 azkenak, 5, 4, 3, 2, astiro, buelta honantz, lagundu eta beti, hortik gora, lagundu eta beti,
Berriz lehengora. Lehengo ariketa, nahi bada, aurkixaz, 30 segundo, bizkarra zuzen, laguntzen, aukera hon bat, edota laguntzen. Gertu, 3, 2, guazen. Perixatzerantz, 1, perixatzerantz, 2, alba da berarte, jarraitzu hor, bizkarrak zuzen, venga, 30 segundotan, bizkarrak zuzen, eutzi hor, 10 segundo geixa, ezin bada, 80 grado behondo, o apur bat gutxia. Segi, 5 azkenak, berarte. Segi. Bigarren ariketa, etzunduko gara, danok lurrera, hau izan alda ariketa bat luze, 2 luze eta mantendu, o belaunekin. Eta utzi hor, da apur bat, flexio txiki bateaz. Gertu, 30 segundo aktibo, 30 segundo lasai. 3, 2, 1 luze, 2 luze, eta eutzi. Aktibazioa bilatu, ezin bada, belaunekin, eta alba da, hor. Eta eutzi. Arnasketa luze, oso lasai, nahi bada, gogorra, jun aldatzen, 5 azkenak, ezin bada, belaunekin, 3, 2, 1, atzerantz, beti laguntzakin, eta hortik gora. Honengo unea esnekaxa bat hartu, lehengo modun, esnekaxa hartu, eserialdi txiki bat, ezin bada berarte, aldana eta bultzadorrekin gora. Eta alba dou, jeitsi berarte, 1 gora. Jeitsi berarte, 2 gora. 30 segundo. Venga, gertu. 3, 2, 1, guazen. 1 gora, 2 gora, 3 oso ondo, guazen 4, 5, 6, venga, gora arte, apurtxu bat bajata, bultza, apurtxu bat bajata, bultza, 5 segundo azkenak, venga, beste bat, xup, oso ondo, berriz astiro, denok lurrera, eta lehen egin duen moduen, arrauneko tirakada hori, utzi jausten, ezuk hemen, alegin du, paparra lagunari irakusten, buru gora, luzatzeot, bat atzera. Luzatu, bat atzera. Ezin bada, mantendu. 30 segundo. Gertu, 3, 2, guazen. 1 luze, hor. 2 luze, hor. 3 luze, guazen. Venga, 30 segundo, tope. Pixo. Hartu arnasa, hartu, venga, hor, 3 azkenak, 1, 2, 3, torri atzerant, eta beti bezala, laguntzakin, hortik gora, hon hartuko urre edo esnekaxo horiek, lehen dugu danak eskumakin, ondanak eskerrekin. Aleginduko gara, bizkarra zuzen mantendu, ardatza apurtu barik, etxo pauso bat, horpu heltzen da lehengo, bizkarra zuzendu, 1 eta erdira. Horpu eta erdira. Gertu, 3, 2, 1, horpu, heldu, 1 gora, horpo hori, 2 gora, horpoa, 3 gora, eta aldatu. 1 gora, 2 gora, 3 gora. Oso ondo, 8 eta azkena, aulkia hartu,
Venga, ba, eta lehenko moduen. Gertu, 5 segundotan, ezin bada banaka, nahi bada lagundute, eta alba da bisekin. Gertu, ba, guazen, 30 segundo, luze juten da. Aldo guen, 5 deskantzapur bat, 5 deskantzapur bat, venga, 30 segundo aktibo. Nahi bogu apur bat, gatxau hain, eskuk luze edota bisekin. Baina, venga, guazen, hor, 30 dire, venga, guazen, horrezin bada, bizkor, bizkarra mantentzen, venga, 5 segundo eskenak, venga, 3, 2, 1, oso ondo, venga, laguntzak ingora, eta azkenengoko ariketa, azkena, denok lurrera, astiro, laguntzakin, ipurdixak ingora, 30 segundotan, gertu, orpokin bultza, eperdixe ez dutzen, 2, 1, guazen, 1, astiro, 2, bilatu hor, bultza orpokin, 4, 5, 6, 7, 8, venga, oso ondo, 10 segundo, bi azkenak, 1, 2, oso ondo, beti biribiltzen, lagundu esko honekin, bultza bestiaz, bilatu hor, beti atzerantz, eta laguntzakin gora. Bueno, azkena, ja izan da, on luzatzeko, lasaitasun egoerara, trago bat hartu, botein hortatik eta luzatzen. Astiro, venga, hartu trago bat, hemen egona zain, nahungo inora, eta azkenengoko luzaketak. Beti ingo bardin, hasiko gara, goitxik eta berarte, eta hor, azkenengoko 2 arnasketa horiekin. Eskuko kotera, pilatu gorantz, arnasketa, lasai eta luze, arnasketa hori. Hartu arnasa, beti aldatuta, ukanduk berantz, estiratu puro horrei, baizik eta ukandukin itxi, utzi hor, bertz gora, kambio, esko bat atzetik, helduta luzatu, suabe, hartu arnasa, kambio, oso ondo, gurutzatu, bilatu ze hori, biribildu ondo, sartu ondo burue, hartu arnasa, eta gerritik atzerantz. Berriz buelta, hartu arnasa, gora. Atzamar lodixe goitxik, kolpe hemen, eta astiro berantz. Hartu arnasa, kambio, eutzi hor, eta berantz, astiro. Venga, askatu bizkat. Askatze dut, zabaldu hainkak, eta bakarrik gora. Hartu arnasa, helduta, gora, segi gora, hartu arnasa, albo batera, aldatzen, berriz gora bakarrik, hartu arnasa, venga, astiro. Oso ondo, venga, askatu, aulki batekin alba da, lagunduta, lagundu, hankak parera, blokeo barik, beti hor, flexinu txiki batekin, bizkarra zuzen,
hartzot arnasa eta kanbio. Laguntzeko edozer, beti sorbaldak geldik, bizkarra mantentzen, eutzi hor, astiro, aldatu, gurutzatu eskerreko hainka hori, suabe, ipurdixas atzerantz, eutzi hor, bultza, atzeko alde guzti hori lusatzen, astiro eta gora, hartu arnasa, aldatu, berriz, bizkarra zuzen, ipurdixas atzerantz, eutzi hor, bizkarra zuzen, suabe, hartu lasai, bota luze, bi arnasketak, eta bukatzen. Gertu hainkakin, zarratu, astiro, oazen hartzen, hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, suabe, biribiltzen gora, hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, oso ondo. Orain erlasatzea tokatzen zaigu, eta horretarako mindfulness ariketa bat egitera goaz. Eta orain ezer ez egiteko unean sartzen gara, behatzeko unean. Eseri zure ohiko lekuan, aulkian, bankuan, esterian, kusinean, bizkarra tente eta zeure buruari eutsiz. Bizkarra inon apoiatu gabe, duintasunez. Begiak bildu eta hurrengo minutuetan ez mugitzeko agindua emango diozu zeure buruari. Zure barneko munduan murgiltzen ari zara berriz ere. Seguruenik, hutsaren sentsazio hori berehala hasiko da berriro betetzen, agertzen eta desagertzen doazen pentsamendu, irudi, sentimendu eta sentsazio fisikoekin. Ez dio axola. Ongi da. Erreparatu gertatzen den guztiari. Interesarekin, jakin minarekin. Orain badakizu, buruko jarduera horiek guztiak bizkortu ez daitezen, arreta gorputzera zuzentzen. Pentsamenduen katean sartuta zauden bakoitzean, arreta gorputzera berbidaltzen duzu. Gorputza eserita sentitzen duzu. Zaila da arreta mantentzea eserita dagoen zure gorputzaren sentsazio globalean. Berehala agertzen dira berriro pentsamenduak. Ongi da, normala da. Eserita dagoen zure gorputzaren sentsazio globalari arreta berriz jartzen diozun bakoitzean, lasaitasun eta isiltasun espazio batera itzultzen irakasten diozu zure buruari, segundu batzuk ezpada ere. Burua noiz dabilen noraezean eta noiz dagoen adi bereizten ikasten ari zara. Eserita dagoen zure gorputzaren sentsazio globalari arreta jartzen diozun bakoitzean, indartzen ari zara zure arreta gaitasuna. Gimnasiora joatea bezala da, baina buruarekin lan egitera. Arretaren fokua zuzentzen ikasten ari zara. Saia zaitez, arreta mantentzen eserita dagoen zure gorputzaren sentsazio globalean.
Noizean behin, eserita, esan diezaiokezu zeure buruari. Eserita zaudela gogorarazteko. Eta ikusten duzunean, pentsamenduek zure gorputzaren sentsazio fisikoetatik atera nahi zaituztela, barneko ahotsarekin eserita esanez, geldiarazi pentsamenduok. Eta eraman berriro arreta, eserita dagoen zure gorputzari. Eserita zaudenean, gorputzaren sentsazio globala sentitzea zaila egiten bazaizu, aulkiarekin edo bankuarekin kontaktuan dagoen zure gorputz atalera eraman arreta. Ipur masaietara. Itzultzeko leku bat izatea da kontua. Pentsamenduetan galduta zaudela sentitzen duzunean, nora ezean, hausnartzen, zure arreta jartzeko toki bat. Leku seguru bat. Non pentsamenduak une batez desagertzen diren. Orain, begiak irekitzen joan, eta gorputza leunki mugitzen. Praktikarekin denbora gehiago egon ahal izango zara leku seguru horretan. Oraingoz, pazientziaz eta pertseberantziaz saiatu behin eta berriro sentsazio fisikoetara birbidaltzen arreta. Zeure burua estutu gabe, baina lanari eutsiz. Tira, ze iruditu zaizue hirugarren saio hau? Lortu duzue lasai egotea? Bueno, baietz espero dut. Eta bestela, ez arduratu. Gauza guztien moduan, honek ere bere denbora behar du eta pixkanaka lortuko dugu. Saio hauek aprobetxatu nahi badituzue horretarako, bagugatik primeran beso zabalik jasoko zaituztegu bihar ere bai. Gogoratu, kirolak ez duelako adinik. Bihar arte, aio!